Zertan ari zara hemen? Orain hemen lan egiten dut. Lorezaina naiz. Zu? Bigarren aukeren programa batean nago. Zergatik begiratzen diazu niri? Argi dago ez dela une egokia azalpenetarako. Lasai utziko zaituztet. Sentitzen dut iazkoa. Benetan. Etzen dute merezi. Maitasunitzak xurxurlatu Izarazpia entzun oraintzu Ezinekin noiz datorren udarik onena Bat hiru lau bazen Batzuk ez gara basakadiko gume motoak Zerua da gure muga bakarra Zuk bazenekien? Garazi, begiratu niri. Bazenekien bera hemen egongo zela? Nola jakin behar nuen? Bale. Barkatu. Ergela izan naiz. Venga, guazen. Orain iritetzen bagara, oraindik hegaldi ardezakegu. Hemen geratuko zara? Bera hemen egonda? Ezin naiz, Juan. Alaia hemen utzita anerrekin. Ezin zara joan? Ala ez duzu nahi. Sentitzen dut luken. Baina ezin baduzu ulertu, agian ezagutzenen nauzulako da. Inork baino beto ezagutzen zaitut. Baina nekatu nez niongatik borrokatzeaz. Badakit. Horregatik ematen dit mina hemen geratzeak. Ai, ireki bengoz. Banoa, orduri jartzen oso. Eta zehatz jartzen badu? Hobe, bikotek idea edukitzea alferrikako gastua da, eta zuk aurreztu beharra daukazu. Ez egin kasurik, eta aurrera, sartzen ari garata. Zu, gehiago? Baina baietz jartzen badu, nire nahi inoiz atera inorekin. Aurrera, txo, ez izan koldarra. Ei, ekarri hona! Ei, ekarri! Ze jartzen du? Sentitzen dut. Baina ze jantzi pentsatu beharko duzu. Bai, ze ondo, bro. Bai, joku. Ta zer prestatu diez eioket? Ideiarik bai? Ba, tipikoa, eraman Veneziara izozki bat jatera, edo Eifeldorreari begira faltzera gonbidatu. Bosko, pertsona normalek ez dute hegazkin bat hartzen itzortu baterako. Ez? Ez. Ba, ze bizimodu tristea. Badakit, Poppy Lanen kontzertu batera joan zaitezkete, Bilbora. Popi zer? Poppy Lane? Leku guztietan agertzen da. Bai, nik Londresen ikusi nuen bip palkotik, ikaragarria. Zuk ere ezagutzen duzu? Pijoa naiz, baina ez, aitona zahar bat. Ei, ez esan hori bere aurrean, zarrei errespetu zitzein behartzen. Barkatu, baina zertarako da kastina? Nire hurrengo laguna aukeratzen ari naiz. Eta zu, Izar Aizpurua, nire lehen aukera zara. Haze horea? Ez ilusionatu gehiagi oraindik. Izar, zer irabaz dezaket zure laguna izan da? Lagunak ez dira erosten.
Hori du polita adiskidetasunak? Juneren antzera hitz egiten duzu. Eta batekin nahikoa. Joan zaitezke, eskerrik asko. Eta June hori zure laguna da maite ez daituelako, edo zure gazteluan baituta daukazu? Jende normalak ez dauka gaztelurik. Txaletak dauzka. Barkatu. Drakula kondearekin astu zaitut. Arrunta! Klasista. Egunan, zer modu zaude? Zertan ari zara hemen? Etxez etxeko hori zaina, erakutsi zilbor hori. Ez dut zure zaintzarik behar. Badakit neure burua zaintzen. Nere esaldi gogokoena da. Ze jaitxeko gara gozaltzara. Alaia, hemen gelditu naiz lagundu egin edizu delako. Basakabik asko lagundu zidan niri eta uste dut zuerire lagunduko dizula. Ulertu dut. Pentsatu zenuen ni hona ekarrita berriro izango nintzela neskatila zintzoa. Denek ni izatea nahi duten hori. Ez dut hori esan? Hobe, zeren spoiler alert. Enaiz neskatila hori izango. Eta nitaz nazkatu egingo zara. Horretan saiatu diren guztiak bezala. Maskerrak naiz dela guztiak bezalakoa. Benetan? Berezitza duzu zeure burua? Aize polita. Zuzendari gisa, uste dut zerbait egin beharko nukela Alaiaren gatik. Ez. Utzi garazirik. Badaki zertan da bilen. Leire, Alaia lur jota dago. Eta garazi ez da munduko pertsonarik animatuena. Bueno, agian zurekin alderatuta. Urtebetezerako zerbait antolatuko diodala pentsatu dut. Kontuz. Festa sorpresa bat? Festa sorpresa batek edonoren animoa hobetzen du? Ez, maitan ez. Nik uste dut Alaiari etzaizkiola festa gustatzen. Eta are gutxiago ez ustekoa badira. Tontakeriak. Ezin dugu denbora gehiago galdu. Basakabiren historiako festa sorpresarik onena antolatuko dut. Maitane, ez da ide, kontuz! Ondo zaude! Alaia! Pixkanaka, zutituko gara dagoneko ez gara gomazkoak. Ei, ni gaztea naiz, eta sasoi ezin jo... Jauna, hau pazientzia. Nien naiz jaun bat. Oazen. Baina ez dakite izarren antzera nire argiak hauez gehiago ikusten dela. Ez da... Zertan ari zara? Zuk amaitu arte itxaroten, baina erritmo horrekin gutxi falta izan zailo gelditzeko. Normala. Ez dago edonoren eskoa besti eder bat estimatzea. Barkatu. Itxusia izan da nire aldetik. Ikaragarri gustatu zait zure lo kanta. Ui? Garazi barkatu. Beretan, enuen muturra eskatzen ez diaten lekuan sartu nahi. Esanen nizun... Begira, Aner. Posten nau bigarren aukera bat eman eta lagundu nahi dizutela jakiteak. Ados? Baina hobe dugu bakoitzak bere bizitza egin. Garazi jende aldatu egiten da. Emadazu denbora frogatzeko. Ez. Eman zuk niri denbora hemen zaudela onartzeko. Badakit gaizki jokatu nuela, baina ordaindu egin nahi dizut. Ordaindu? Ederki? Ba utzi dazu nire espazioa, mesedez. Eta ez urreratu Alaiaren gana. Kaixo, ze modu zentxagua? Joritzen eten aldiko gaikarriak alde batera utzita, ondo. Eta zuk? Izena emango duzu? Ze gertatzen da, aurkari gehiago nahi dituzu, ala? Zuetzara inoiz aurkari izango. Aizu, ez dut hain gaizki kantatzen. Ergela, lagunak ez dira inoiz aurkari. Ja.
Eta Joritz eta zu? Elkar gorrotatzen dugu. Ba, egia esan ez dakit parte hartu nahi dudan. Taldean kantatu izan dut beti, eta bakarka, Nahi duzu nirekin abestu? benetan? Bikote ederra egingo genuke. Eta zure amak utziko liguke. Nik abesten dut, nik erabakitzen dut. Ba, eskerrik asko, pentsatuko dut. Zure bilanen bilen. Zertan ari zara hemen? Damututa zaude. Galdera bat egin behar dizut. Esan. Ze irudituko litzaizuke Alaiari festa sorpresa bat egitea bere urte betetzerako? Broma da. Ze? Ez. Maitarek dio festa batek animoak emango dizkiola. Ez, mesedez ez da pentsatu ere. Ba, esaio zuzuk Maitaneri. Nik ezin izan diot ideia burutik kendu. Leire, entzun, Alaia ni bezalakoa da. Ez zaio gustatzen arretagunea izatea. Ez egin horrelakorik mesedez. Parte hartuko duzu lehiaketan? Ez, ez ondo moldatzen jende aurrean abesten. Ez jende aurrean da, ez da publikorik gabe ere. Zogon! Zer? Ez da posible. Popileinek 17 urte ditu. Ni baino gazteagoa da. Eta bere taldekide guztiak ere bai. Instiko lagunak dira. Haze bajoia. Ba, asko gustatuko zaizu. Bere Bilboko sarrerek 40 euro balio dute adingabeentzat, baina zu bezalako agureentzat 50. Ai, uste dut zora biatzen ari naizela. Benetan zartuta zaude, bro. Pasilloan erori naizelako da. Zertaz ari zarete? Nira naia zaharraren adinaz. Igerilekura gindoa zen, baina aitonak atxeden hartzera gelditu behar izan du. Begira, mengo agure bakarra zu zara. Herriko igerilekoan pixkanak asartzen zinen da eskaierei helduta. Utsa dago. Aizu, digestio etena izateko beldurra izaten nuen. Bai. Txikitako udak herrian onenak ziren. Ba, bai. Niretzat, zoragarria izaten zen aitonak lupinu tarta merindatzera eramaten induenean. Opino tarta? Zer da hori? Aitonaren herriko postre tipiko bat. Han baino ez dut egiten. Haren falta sentitzen dut. Zer berri, Basterna aztaie? Herrietako gorra pirzina dela eta? Ez oso handia, baina entzun dudanez zuri handia erori zitzaizun niri laguntzagatik. Eskerrik asko. Eta hori guztia. Ez horregatik eta hori guztia. Etzara oso maitatua inguru honetan, ezta? Sentitzen dut zuri basakabiko txungo apostuak kendu izana. Eta zer gintzen nuen ni baino egorrotatuagoa izateko? Apuntak hartu eta ikasteko da. Ba... Kartzelan egon zara? Aldintzapeko askatasunean nago, baina merezi nuen, lerdo gutxa izan nintzen. Ba, nik esango nuke hemengo gai bakarra zarela. Lagunak? Lagunak. Alaia. Tira, bazen igerilekura. Eta nahi ez badut? Ba, joko gelara joan gaitezke edo nahi duzun lekura? Zurekin derrigorrez. Ulertzen ari zara? Maitane, baduzu segundo bat? Ai, lanpetutan abil, pitxin. Festa bat antolatzen ari nahi Alaiarentzat, baina... Ados, inkesta baterako zen. Ui, oso gustukoak ditut inkestak, bota! Lehenengo galdera. Gustatzen zaizu jatea? Ez, baizea, ez zait gustatzen. Izugarri gustatzen zait jatea. Benetan? Munduko gauzarik onena da, esperientzia sentsoria liluragarria. Bai ez da? Ados. Bigarren galdera. Zer estimatzen duzu zuk platerron batean? 3 gauza oso garrantzitsu. Apuntatu, bizitzan entzungo duzun aholkurik onena emango dizuteta. Platerron batek behar du izan, ona, ederra eta merkea. Ez horregatik, pitxin!
Ze, joan nahi duzu uretara? Zurekin? Ez, eskerrik asko, amatxo. Ez esageratu. Ez dago hainbesteko adinez berdintasuna. Garazi? Zertzara zu hemen? Ez zara ikaslea, monitorea erez? Zertzara? Nik esango dizut zertzaren. Haurtzaro kaka bat izan zuen neska bat. Baina gero gauzak ondo atera zitzaizkionez denok adar bakarretan eta zorion perfektuan sinistea nahi duena. Nora zoaz? Laiko aurruntzen manaiz agian sinistuko dut ez zaudela. Dantza, egin dantza. Kanta, egin kanta. Dantza, egin dantza. Sartxo, nire besoetara erortzeko halako irrika bazen nuen, esatea besterik etzen eukan. Gauza bat egia da. Irudimen faltarik ez daukazu. Sentitzen dut zure egoari mina matea, baina zure letrek bezain gutxi hunkitzen nauzu. Zer gertatzen zein nire letrei? Ez errez, zu bezalakoak direla. Inoiz ez dute ez interesgarririk esaten. Eman, dantza, kanta. Wow, nire letra guztiak dakizkizu. Enekien fan handia zinenik. Bat entzutea nahikoa da denak ezagutzeko. Zure musika nirea baino bea dela uste duzu? Ez dut uste, badakit. Ados. Orduan, proposamen bat egingo dizut. Lehiaketako galtzaileak betiko egingo dio uko San Juanetako jaialdian abesteari. Egina. Otxantxan gorrian, gelako zapaian, Egal egiten? Kantua haitu izena da, ezta? Bai. Mugitu zitezke pixka bat, mangera jaso behar dut. Zer, lehiaketan abestuko duzu? Hori aurrentzako da. Lastima, ziur bikain kantatzen duzula. Gero arte bazter naztaile. Gontzal, barkatu ondo zaude? Bai. Aizu, zuk badakizun orden Poppy Lane. 17 urte ditu eta dagoeneko 2 disko argitaratu ditu. Jakina, zu zaharra zara. Ni bezala. Gontzal, pitxin oso arraro ikusten zaitut. Ondo zaude? Oraindik bizkarreko mina daukazu? Erakutsi. Ez. Zer da hau? Ez, gazteok ez dugu bizkarreko arazorik izaten eta... Gontzal, hau ez da adinaren kontua. Ez? Guazen, hori ikusi egin behar dizute. Suame. Zeizea? Maitane, hau lehen bezala dago, ez duzu zer egin? Bueno, ezer. Ados, kontua da arazo potoloa daukadala. Ze arazo? Begiratu Tinderren jartzen dituzten profileko argazkiak. Alpinismoan, gimnasioan, surf egiten, nik ez dut horrelako argazki interesgarririk? Maitane, sinistu idazu. Zuk ez duzu inorre peluzten. Non utziko dugu hau, hortxe? Sentitzen dut, hobezu arduratzen bazara horretaz. Ni festa honen ideia zurea izan da. Eta oso ona gainera, baina zuzendari gisa zeregin garrantzitsuak ditut. Konfiantza osoa dut zugan. Bide batez? Bokatak superonak, baina globoak, aire, dagoeneko ez dira hau txikiak. Ziur zerbait hobea bururatzen zaizula. Animo, txapeldun! Ze uste duzu? Ez dakidala zertan ari zaren? Belarra mozten? Utzi ikasleekin simpatikoarena egiteari. Begira, Ner,
dakit zeren bila zabiltzan, baina ez berriro hurbildu alaiaren gana. Aitu? Ados, oso ongi nahi duzun bezala. Ez dut basakabiko inorekin hitz egingo. Eta orain axolazua zaizu zer eginak dauzkat. Ziurtzaude festari nahi deia ona dela. Ez, baina zuzendariak agintzen du. Badatoz, bera. Ze guai! Eskerrik asko! Ta musika? Maitane hau brutala da. Ez dizuet esan nahi, baina esan nizuen. Gon, ze esan dizu medikoa? Fisura bat daukat. Ta zorion aurpegi hori? Hori, fisura bat dela, enaiz zarra. Hau espatu berra dago, bro? Ez, oso nekatuta nago. Ba, Gon, ez izan agurea. Agurean ni... Antzalekuan bakarrik, lasai nago, zu ondoan egun barik. Lasai nago, gorde zuretzat txermoiak, naizta kosta hartu zure hitzak da alde. Egin osparte naiz etorri, erretolikak entzutera. Que bomba jaurtiz, banoa ziztuan etxera. Nik egin nahi dut lo, soilik nahi dut lo. Behar zaitut banoa oiea. Kantzalekuan bakarrik, lasai nago, zu ondoan egun barik. Lasai nago, gorde zuretzat txermoiak, naizta kosta hartu zure hitzak da alde. Egin ospat nabaria, gerturatzen ari zarela. Zoaz beste bati, antzara erreatzera. Nik egin nahi dut lo, soilik nahi dut lo. Behar zaitut banoa oiea. Antzalekuan bakarrik, lasai nago, zu ondoan egun barik. Lasai nago, gorde zuretzat txermoiak, naizta kosta hartu zure hitzak da alde. Egin ospa, naita ezin ospa egin, bakarrik. Naita ezin ospa egin, naita ezin ospa egin, bakarrik. Naita ezin ospa egin, nik egin nahi du. Nik egin nahi du. Nik egin nahi du. Nik egin nahi du. Dantzalekuan bakarrik, lasai nago, zu ondoan egun barik. Lasai nago, gorde zuretzat txermoiak, naizta kosta hartu zure hitzak da alde. Egin ospa, dantzalekuan bakarrik. Lasai nago, zu ondoan egun barik. Lasai nago, gorde zuretzat txermoiak, naizta kosta hartu zure hitzak da alde. Egin ospa. Ze iruditzen alde egiten modugu. Nora? Xeri. Zertan ari gara hemen? Hori, nire aitonaren herria da. Bai, eta txarra. Baina, hori ez da, Zure aitonaren herriko lupino tarta. nola lortu duzu? Magia. Probatu.
Zuretzat da? Manes ezin dut. Kontua da... alergikoa naizela. Tartari alergia diozu? Ez, lupinuei. Ta tarta faltan botatzen badut, ezin dudalako janda. Baina oso detaile polita izan da, benetan. Ez dakit lupiñoak zer diren ere. Ba, probatu, ikusiko duzu ze goxoa den. Ze goxoa. Ikusten, esan dizut? Ai, hau da zuzendari izateak duen onena. Zure ikasleen irribarrea. Maitane, 5 minutu falta dira. Tarta? Ba, ez paduzuzuk ekarri sukaldean egongo da. Badakit zuzendaria naizela, baina ezin dut denaren ardura neure gain hartu. Zu lasai, Ez mugitu, anoani. Ezin dut ireki? Nola ez. Itxita dago. Zer? Giltzapetuta gaude. Ez da posible. Ireki! Hala ja. Alaia! Ondo egon da, ez da? Errepikatzeko modukoa. Bueno, itzuliko gara festera? Azkenean! Eskerrak tortolitoak agertu zareten. Ba bai, ze bestela gau oso hor utziko gintuen. Saioa. Ze? Kontatu. Zer moduz joan da? Red flaggen bat bai? Ze, ez. Oso hitzordu bitxia izan da, baina bera hain da perfektua. Wow. Oso harrapatuta zaude. Elkarrekin zaudete, Goizta, hobe ez behartzea. Baina oso ondo musukatzen du. Arrazoi zenuen giozei buruz esandakoarekin. Soja gehiegi. Ea zer iruditzen zaizkizun txipiroi hauek. Honegin eta nahi ditut 3 izar Michelin.
Zertan ari zara hemen? Komunera joan behar dut. Lehenengo pisuan? Bai, Esan egia, nondik zatoz? ez zaserretu, ados. Ego naiz. Igerilekuan. Ilea lehorra duzu. Ez naiz guzti. Tipula usaina. Zu sukaldetik zatoz. Zigortuta nago, ez da? Egin pixa eta segi. Honegin, eta nahi ditut, 3 Michelin. Bosko? Leire? Zu zara? Bai, ni naiz. Eta espero dut hemen egoteko aitzaki hon izango duzula. Badaukat, bai? Kritikaria naiz. Zerena. Txipiroiena? Oso goxoak daude, baina esan Zer behar txipiroi? Ez zara txefa? Argina noitxura ikusten diazu? Benetan erantzutea nahi duzu. Barkatuko didazu hau esatea, baina baduzu biztar pixka bat. Ados, harrapatuta. Zigortuta nago. Bueno, baina ez zuen hain gaizki ere hartu, ezta? 2 orduz eduki gintuen giltzapetuta. Esaten dudan bakarra da etzela serretu eta ez zuela ezer apurtu. Bai, jakina eta ez zuen inoril. Ez dut esan nahi horregatik izan denik. Baina agian menuak ere ez zuen lagundu. Menuak? Ze urte betetzetan ikusi dira humusa eta zenarioak. Non zeuden txokolate bokatak? Maitane, ez ahaztu festa zuk antolatu behartzen nuela. Nik? Nola? Ez daukat bat ere denborarik nire bizitza pertsonalerako? Bizitza pertsonalerako? Maitane, udaleku bat zuzentzen ari gara. Bueno, teknikoki ni ari nahi zuzentzen udaleku bat. Saioa, ikusi duzu nork ekarri dituen? Ez, hemen zeuden komunetik itzuli nahi zenean. Miresle sekreturen badaukazu. Ez flipatu. Ba, oso politak dira. Ziur zure mutilagun melenga hori izan dela, oez nastuta. Bat, ez da nire mutilaguna. Ta bi, badakin non dagoen nire oea. Alaia, onartu. Ezinezkoa zirudien, baina norbaitek estimatzen zaitu. Espero dut ez. Txipiroien testura perfektua da. Eta saltxa misteriotsua eta ausarta. Nola lortzen duzu? Zeu ere halakoa izango tezara? Ziur baietz. Baina zer? Nork idazten du baina eta gero gelditu. Misteriotsua eta ausarta. Ta dantzatxo hori? Misteriotsua eta ausarta naizela uste duzu. Krak bat zara, hori seguro. Pozik ikusten zaitut? Ez zure mutilagunarekin bezain pozik, baina ez dago gaizki egon hasteko. Bai, bueno. Ia zanka sartu nuen lagun batekin, eta ez dut azkarrik joan nahi. Arraroa da poliki joan nahi izatea. Arraroa? Baizea. Zeu jartzen duzu erritmoa. Bueno, biek, baina ez duzu zertan azkar joan nahi ez baduzu. Itotzen hasi naiz apesten, ez dakidalako nor naizen. Denbora asko daramatzu izaten saiatzen. Kaka. Orain bai. Itotzen hasi naiz apesten, ez dakidalako nor naizen. Ba hemendik ere ez. Zer emila zabiltza? Belarritako bat. Uste dut biak dituzula jarrita. Ui,
Bai, ergela. Argi gera dadila, naiz ni hori esan duena. Oraintxe joatekoa nintzen. Ez duzu samplerra ekarri? Konposatu egingo dut. Kuadernoa behar duzu, benetan. Baina zure letrak suguz paperan sartzen dira eta. Kanta, beti kanta. Dantza, beti dantza. Orain koreografiak interesatzen zaizkizu? Nahi baduzu egunen batean irakatsiko dizu. Ez dut ustezuk ezer irakatsiko didazunik. Eskerrik asko. Agian irakatsiko dizu nola atera ipurdian sartua duzun erratzkirten hori? Agur! Ongi etorri idazketa sortzailea gure podcastera. Lehen saio honetan eguneroko gauzei buruz idatziko dugu, ongien ezagutzen dugunaz. Idazten hasteko prest. Zer naiteke? Atzakoa gehiagizkoa izan zen. Egin zenuena arriskutsua gerta zitekeen. Baina, ez zaituzte zigortuko. Esan diet, nahikoa zigor izan zela festa sorpresa. Pentsatu dut agian korrika egitera atera nahiko zenuela. Niri lasaitzen laguntzen dit. Eta zergatik uste duzu lasaitu beharra daukadala? Ez du, gitarra jotzen dut, pixka bat. Lehiaketan izen eman dezakegu. Kantatzea gustatzen zaizu, ezta? Lore zaintza gehiago gustatzen zait. Emango duzu nire izena lore zainaren laguntzaile izateko? Alaia, zu gustora egotea nahi dut. Besterik ez. Kantatzen entzun zintudan eta ideia ona iruditu zitzaidan. Ideia ona. Zuk ez duzu ideia honik izan zure mutilaguna usteko erabili ninduzunetik. Ze? Bizitza bat bilatzeko eta ez hartzeko gehiago nirean. Eta hori? Nondik atera da? Anerrek eman dizkizu? Arazoren bat? Alaia, okerreko bidea hartzen ari zara. Abai, zertan? Nirekin eta berarekin. Iaz gezurra esan zigun denoi. Bere erruz ia kartzelan sartu ninduten. Ez da fidagarria. Zuk ere sartu zenuen hankairaganean. Zu ere ez zara fidagarria? Egin nahi ez izateko ondo disimulatzen duzu? Argi utzi nizunez hurbiltzeko Alaiaren gana. Eta nahi zurbildu? Eta Loreak? Aira, grazi, uste dut paraniko xamar zaudela. Esteri behar ez bauzu? Zer daramazu hor? Orain zuri erakutsi behar dizkizut jasotze dituan paketeak? Berriro hasi 5 aholku praktiko bizitza berri bati egiteko. Kartzelan gomendatu zidaten. Mozik, etzen nuke hemen egon behar. Baina zure erasoa naiz ni, argi izan hori. Begira, oiane hasi da. Hau nire aitarekin kontsultatu duzu? Bai, eta oso gustoko du ideia. Eseri, eta patata mordoarekin bukatzen duzuenean, abisatu. Hau esklabotasuna da. Zuk esklabotasuna esaten diozu eta nik gogoetarako denbora. Tipo hau jasan behar dut, benetan, nahiago du bakarrik. Ara, ados gaude, ni banoa. Hemen geratuko zara. Eseri, eta esandakoa, amaitutakoan, abisatu. Animo! Nik ez dut lagunik behar, Nik ere ez du bezalakoa badira. Nik badaukat lagun bat, June izenekoa, eta beste bat ez dut gogoan izena. Beraz, superlagunak zarete? Ez zenuke ulertuko. Ez duzu ezer egin behar? Uste nuen nahiago zenuela zeuk bakarrik. Bai, azkarra gure markesa. Jasan behar bazaitut gutxienez egintzazu zerbait. Labana okertu behar duzu. Honela. Hor. Eta zu zergatik zigortu zaitu? Ezkara lagunak aztu zaizu? Xo eta zuritu patata.
zer zegoen postrerako? Barkatu? Nire gurasoen kantinan, zer zegoen postrerako? Argi dago, enuela postrerik hartu. Ja! Zer? Banekien. Jendea flipatu egiten du postrearekin. Honena dela diote. Barkatu zalantzan jartzen badut, Eskerrik asko, Karma. Beraz, unian zaude dagoeneko? Aurten inoiz baino gehiago ikasi dut. Eta unian bazaude, zertan ari zara hemen? Utzi pakean Gontzal beti gaztek gisa juda. Estimo handia ninan lehen da, ze gaiztoa izen orain. Ei, utzi bakean nien eskalaguna. Ei. Baina dagoeneko bikote zarete? Bai, ez da, seioa? Love is in the air. Badakizu, uste dut hasi naizela ulertzen zergatik gustatzen zaizuen lan egitea pobrei. Egia esan, ondo egindako lanak pozik sentiarazten nau. Ondo egindako lana? Hori bai, eskuak oso gaizki geratu zaizkit. Neskame baten eskuen antzera. Aizu, hau gehiagi da. Ez duzu uste? Arrazoia duzu. Krema pixka bat eta manikura bat ondo eginda eta konponduta. ¿Bai? No, lo siento. No me interesa, ¿eh? Muchas gracias. Azuriste gertatzen zaizu. Muchas gracias! Zure klasekoak zarete hain... Hain, zer. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz atzenduko norzen hain gerutzak
Zer nahi duzue? Zorionak, maitia. Zorionak? Aita, ama, zertan ari zarete hemen? Besarkada bat eman nahi genizun. Enuen espero. Taloreak, gustatu zaizkitzu? Zuek bidali dizkidazue. Bai. Eta oparitxo bat ekarri dizugu. Eitu, ez dut nahi. Baina, zuri gustatzen zaizun dendakoa da? Esan dut ez dudala nahi, ez dute zeren beharrik. Alaia, Eskerrik asko etortzagatik, baina zer eginak dauzkat. Alaia? Baina, ez dakit. Izugarri gustatzen zitzaion bere urtebetetzeak ospatzea, baina ez dakiko zer gertatzen zaion. lasai. Bolada txar bat izango da. Nik alabarekin ere pasa izan ditut horrelako unetxarrak. Markatu. Alaia! Itxaron! Alaia! Bakean usteko! Ondo zaude? Ezin jo beto? Ez duzu ikusten? Ez dakiz gertatzen zaizun gurasoekin, baina ziur hitz egiten Bakean usteko! Ez nauzu ezagutzen! Ez dituzu nire gurasoak ezagutzen! Ez dakizu ezer! Jaso hori. Jasotzeko esan dizut. Eta nahi ez badut? Ez zaizu komeni ni zure etxaia izatea. Argi zenuela uste nuen. Alaia, izan errespetu pixka bat hemen dagoen jendearekin, eta jaso bota duzun hori. Mesedez, ez dizut berriro esango. Alaiaren gurasoak zeharo zapuztuta joan dira. Guai, gero kontatuko didazu, urgentea da. Alaia influentzia txarra izan daiteke gainerakoentzat. Ez dakit lasai nagoen iralaba horregon da. Zer? Ba, Alaia influentzia txarra izan daiteke... Begira zegezki ateratzen aizen berriz. Ligatzeko argazkiekin zabiltza oraindik? Ba, egin selfie bat eta listo? Ezin dut, beso motza ditut eta sudurra bakarrik ateratzen zait. Begira. Argazki pare bat egiten badizkizut kontu hau astuko duzu behingoz? Bai, mexe. Bai. Jarri, venga, igo bizikletara. Maitane, gogotxu alai zaudela pentsarazi bartuzu, eta ez kakamo kordoba zapaldu duzula. Ba. Maitane, Ez da erreixa bizikleta heldu eta irribarre egitea. Jesus neska, ba ez da inzaia. Venga, tira, begira. Ba, horrela. Joe, neska. Oso fotogenikoa zara. Venga, ba, oraintzu, probatu. Venga. Ba, mugi, Mugi. Bai, zer egina ditut. Venga, mugi. Mugi, Maitane, kontuz, Maitane, kontuz! Barkatu! Hori, nahiko argazki duzu ja. Joe, ze genioa. Ea, esan, zer egin duzu gaizki oraingoan? Nik? Ez dut ezer txarrik egin? June, lagun berezi bat daukadala esateko deitzen dizut. Parekien, lortuko zenuela. Ze neurritan berezia? Ni baino bereziagoa? Ez, baina arrautza poxeak eta uretatik pasatutakoak bereizten dakiten hoietakoa da. Uretatik pasatutakoa bustita egoten da, ezta? Ez, justu alderantziz da, ikusten zergatik den berezia. Ados. Ta, nola izena du? Ez dutaren izena jakin beharrik. Arrantzitsuena badakidalako. Sentikorra da, eta misteriotsua. Eta kultura handikoa ziur. Baina alderdi basati bat ere badu. Ta nola dakizu hori dena? Tuizi ba, mundua ulertzeko modu bera daukagu. Eta zergatik kontatzen didazu niri? Argi dago, zu zara hemen dagoen bakarra. Nori kontatuko nioke bestela.
Orduan zergatik zigortu dute oian, Ba, ez dakit, baina bere horrazkeragatik zigortu beharko lukete. Zen eskarrunta. Bosko! Nire bizitzako zigorrik okerrena izan da, benetan. Jasan ezina da. Ziur ez dakila, onjetako azkazala mozten ere. Bai. Bale. Nik ere nire zeregina dauzkat. Lehenengo zapatak. Aizu, igerilekukoan... Agian pasatu egin ez da? Pentsatu gabe esan dut. Lasai, ez da zer gertatzen. Baina horretaz hitz egin ez dugunez, uste nuen... Bai, barkatu. Arrazoia guzu. Baina, hain ondo nago zurekin. Eta ni zurekin. Orduan, nire neskalaguna izan nahi duzu? Jakina. Eta zuk nire mutilaguna? Noski. Txat. Oso guapa zaude. Igo egingo dugu. Unibertsu osoak jakin dezala. Igo, Gaizki iruditzen zaizu? ez ditutain gauza pertsonalak argitaratzen. Baina ez duzu nahi zure lagunek nirekin zaudela jakiterik? Bai, jakina, baina nahiago dut neuk esatea. Az, axola zaizu nire ere egotzen badut? Bueno, zuretzat garrantzitsua bada. Ez da zer gertatzen. Igoko ditugu aurrerago. Eguneroko kontuak. Arrautzak txorizoarekin gustatzen zaizkit. Txankleta hauekin ezin dut dantza egin. Maite dut dantzatzea, maite dut kantatzea. Dantza, kanta. Hei, ondo zaude? Nire letrak errepikakorrak direla uste duzu. Bueno... Bai. Kaka, banekien. Baina horrek ez dauka ezer txarrik. Jendeari gustatzen zaizkio, ezta? Garrantzitsuena zuri gustatzea da. Bueno, bai, baina entzun hau. Izar da? 10 urterekin. Orduan nik orain baino solfeo gehiago zekien. Eta bere letrak nire oraingoak baino sakonagoak ziren. Wow! Ezagutuko espazintut, esango nuke hemen zeloen eta miresmenaren arteko nasketa dagoela. Nik, neska hori miretsi? Baina ez dakite izarren antzera, nire argiak gauez gehiago ikusten dela. Ez dakite izarren antzera. Enaiz aldi berean kantatzeko eta dantzatzeko gai. Ito egiten naiz. Bueno, praktika kontua da. Eta konponbidea erraza da. Ez dantzatu? Orain modako kantari guztiek dantzatzen dute. Mutilek ez dantzatzeko aukera daukate, baina neska baldin bazara dantzatu egin behar duzu. Eta nork esaten du hori? Industriak? Zar, garrantzitsuena zu zeu izatea da? Ez. Garrantzitsuena tipo horri irabaztea da. Ze, joritzi? Mundu guztia zutik jartzen du kantatzen duenean. Erraza izango balitz bezala egiten du, baina gero ez daki pentagrama batean do bat jartzen. Ezin dut jasan. Ja. Ezin duzu jasan, baina miretxe egiten duzula dirudi. Hori, flipatuta zaude. Eta esaten du ahazten diren kantuak idazten ditudala, azalekoak. Baina hori da ateratzen zaidala. Ba, ez egin kasurik. Zuk zure estilo propioa daukazu. Azaleko naizela iruditzen zaizu. Joritz, ni azalekotasunaren marmitan erori nintzen. Hortaz zer egingo duzu. Nire aurka hitz egiten ari da beti. Esanez aspergarria naizela. Damutuko zaio. Hora zoaz?
Jakintzazu ez dudala dantzatzen nahi ez dudalako. Eta ez dudala zure karisma behar. Nire kantak bere kabuz defendatzen dira, beren letrakin eta musikarekin. Ba nik ez dut zure teknika behar. Ez da letra intentsu horiek ere. Edo tipa interesgarriaren look hori. Hori iraina izan da. Bai, Oso ondo? oso ondo. Ba, agur. Agur. Nondik atera duzu hau? Gurasoek bidali didate. Botak egin nion txikitan. Mila aldiz garbituta dago. Wow! Tximista McQueen! Obsesionatuta egon nintzen pelikula horrekin. Ui, begira, eguneroko bat. Ez dut gogoratzen. Wow, entzun. Ane gustatzen zait. Galdu xamarren bilen, Nortzen, Ane? Ba, ikasgelako bat, baina oroitzen dudanez bere anaia gustatzen zitzaidan, Jon. Wow! 18 urterako eginak izan nahi ditudanak. A ver. One Directionekin bira bat egin, guaz, fuertea. Nire bizitzako maitasuna aurkitu. Bueno, kontatu diazunez hainbat bizitzatarako maitasunak aurkitu dituzu. Skatean ibiltzen ikasi, eraikin bat eskalatu, Hollywoodeko aktorea izan. Zer gertatzen da? Jo, ba, 19 urte beteko ditu dala hemendik egun batzutara eta 10 urteko gontzal dezepzionatu dudala. Horrot egin dut eta gure zahar bat naiz. Bueno, oraindik badituzu egun batzuk zerrenda osatzeko. Axola zaizu mobila behin gozuztea? Argiak molestatu egiten dit. Bai. Mekaneka eginda nagotalo egin nahi dut. Ados. Eta aurrezkoa dantzatzen duen musker badokat buru gainean. Bai, oso ondo. Maitane! Ze? Tinderreko profilarekin ari naiz, argazki igotzea baino etzit falta. Amaitu behingoz. 5 minutu esan didazu eta ordu erdi daramazu. Berehala. 5, 4, 3, Txoin! 2, 1... Horretxe! 0! Egina! Az estresagun osoan. Ai, batez ere zuretzat. Tira, eta orain lo egitera. Zertan ari zara hemen? Alai! Aia! Baina zertan ari zara? Zer gertatzen zaizu, Alaia, ez zaitut ulertzen? Etxe bat daukazu eta maite zaituzten gurasoak. Gaizki ezitako umemoko bat zara. Zuk ez dakizu ezer! Azaldu idazu ba! Nire bizitza gezur bat da! Nire gurasoak ez dira nire benetako gurasoak. Gezurra zantzidaten. Kasualitate jakin nuen adoptatua naizela. Eta haiek ukatu egin zuten. Engainatuta bizi izan naiz beti. Eta orain ez dakit nor naizen ere. Korrotatzen ditut.